Hasi ingo gea, une xeitzen, eta izue, baukezue batzuk gerturatzea, eta han amaieran zaudeten batzuk igual gerturatzea, mendik, diot. Bueno, Marijeta falta dira, bai, oseke. Bueno, hasi ingo gea. Bueno, eskerrik asko tortzeatik, eta gauza horiek, eta dakizuen bezala, gaizki entzutea mikrofono. Baina eski gehiagi hurbiltzen ba eta horreko narazok egontzen, hola ondo entzutea? Abai, Eta makosa. Bale, dakizuen bezala, esaten nun, hau dala Esteilasetik martxoaren 8-erako antolatu dugun formakuntza, eta oraingo honetan batzutan egin ohi dugun bezala, liberatuentzat da, liberatu dien afiliatu batzuntzat, eta irekia egin dugu ere bai, orduan egingo duguna da, lehenengo saio bat, lehenengo tarte bat, non alderdi teorikoa edo jorratuko egun, eta bigarren zati bat, atxeden bat egingo dugu noski, eta gero egingo dugu bigarren zati bat, non dinamiketan eta horrela sartuko gean, eta hori bai afiliatu eta liberatuentzat izango litzateke. Bale? Orduan, bueno, lehenengo zati honetan, gure formakuntza, oraingo honetan, zaintzaren inguruan da. Dakizuten bezala, azken aldian zaintzaren inguruan, zaintza erdigunean dago, ez, gobernuak berak zaintza publiko komunitarioa dirudi erdigunean jarri duela, eta, iruditu zaigu ezinbestekoa zala, zaintzaren inguruan hausnartzean ez, eta zalantzai gabe mugimendu feministarentzat zaintza beti izan den erdiguneko gai bat, sindikatuan bertan atera ditugu unitate didaktiko dexente zaintzaren inguruan. Baina, aprobetxatuz, azaroaren 30ean egon zan greba, guk parte hartu genuen greba horretan, eta zaintzaren inguruko hausnarketa, guri ere iruditu zaigu aproposa zala oraingoan horretaz hitz egitea. Formakuntza honetaz gain, aipatzea aiala liburuxka bat ere garatzen, non zaintzaren inguruko hausnarketa desberdinak barnebiltzen dian, eta, momentu baten aurten aterako dugula hori, ez? Baina, gaurkora bueltatuta, aurkeztuko izuet gure gaurko izlaria, bera Lore Lujanbio da, filosofia lizentziatua, EHUko zientzia politikoetako irakaslea, militante transfeminista, Euskal Demokrazia Patriarkalaren ikerketaren parte, koegilea ere bada, eta zaintza lan eta feminismo materialistaren inguruan ikertzailea. Eta guretzat garrantzitsuena da gure afiliatua ere bada. Bai? Orduan, Loreri pasako diotitza, eta beak hitzartze bat egingo du, eta gero, idazkaritza feministatik antolatu ditugun galderatxo batzuk edo botako izkiot nik, eta gero zuentzat ere aukera egongo da galderak egiteko, bale? Osea, eskerrik asko, Lori. Ondo entzuten da? Hola? Bale. Bueno, mi esker nagore, eta bereziki mi esker Esteilaseko guztiei, onbidapenagatik, eta egiten duzuen lan guztiagatik. Eta, etortzeagatik, ez? Gaurko nire hitzartzen zutera. Nagorek esan duen bezala, ez? Gaur zaintzalaren inguruan hitz egingo dut, eta zaintza lanen erregimen patriarkala, entzuten da pixkat? Bueno. Urrundu, ez? Hola. Nahiko altu hitzaitet igual, así que, vale. Zaintzalaren erregimen patriarkala iraultzeko zenbait hausnarketa plazaratzea zuekin partekatzea da nire helburua, ez? Vale, eta, esatea, nire hitzartzea, bi zati orokorretan banatu dut. Bai, batetik hitz egingo dizuet zaintza lanak feminismo materialistatik definitzeko eta pentsatzeko, garrantzitsuen iruditzen zaizkiten alderdi batzuk, bai, oso luzea izango litzateke sakon egitea, baina uste dut alderdi batzuk garrantzitsuak diala orain azpimarratzea. Eta ondoren sartuko naiz zenbait proposamenen inguruan hausnartzera. Hau da, erregimen patriarkal hau transformatzeko zaintza lanak beste modu batera antolatzeko proposamenetara. Bale? Ui? Teknikoei eskatzen laguntza. Bale, jazta. Bale, hau da. Bale, orduan. Zaintza lanak feminismo materialistatik pentsatzeko, definitzeko, ez? Batetik, oso garrantzitsua da kontutan eukitzea zaintza lanak historikoak eta kokatuak direla. Bai, orain, adibide batzuekin uste ulertuko dela ze esan nahi deten, bale? Bai, egiturak eta bera, bai, zaintza lanak nola antolatzen diren, eta baita ere, guk erabiltzen dugun kontzeptua edo nozioa bera, baita ere, hau da, nola definitzen ditugun zaintza lanak, ez? Eta horrekin, hau azpimarratzen dut, lotzen delako ez, kezka batekin edo dela, uste dutela, eta beste batzuekin partekatuta ere,
Ja, ez da oso ondo entzuten. A ver. Orain? Itzaliago, vale. Orain, hobeto? Bai? Ze, da bestela honekin. Eixo, hobeto igual, ez? Venga, pues, horrela egingo dut, vale. Orduan, esaten dizuena, ez? Vale, azpimarratzea historikoak eta kokatuak direla, ez? Lotzen da kezka batekin dela, bueno, zenbaitetan teoria eta diskurtso feministetan, bai? Ea ez hori ari garen erabiltzen zaintza modu ahistoriko eta unibertsal batean, bale? Eta adibidea jarriko dizkizuet, bai? Ez da, horrela igual sonatzen du pixkate abstraktua, baina adibidekin uste hobeto ulertzen dela. Batetik, ez? Esaten balin badegu, zaintzari gabe ez dagoela bizitzarik, adierazten ari gara bizitza forma guztietan daudela zaintza lanak, ez? Zalantzari gabe, hau esaten dugunean, azpimarratu nahi dugu, zaintza lanak ezinbestekoak direla, baina kontutan eduki behar duguna da, definizio horrek inplikatzen duela, esandakoa, ia testuinguru eta gizarte guztietan zaintza lanak modu berean antolatzen direla, ez? Edo hortarako joera bat lotzen du, bai? Eta aldi berean, definitzen baditugu zaintza lanak, hemen ikusten duzuen bezala, bai? Eguneroko beharrak asetzeko jarduera guztiak bezala, ulertzen duzu hau, ezta? Eguneroko beharrak asetzeko jarduera bezala, kontutan eduki behar duguna da hori, gizarte guztietan moduren batean antolatzen dira eguneroko beharrak, elkarmenpekotasuna, bai? Eta are gehiago, ia edozein lan izan daiteke zaintza lana. Hain zuzen ere, beharrak asetzeko lanak badira, ia edozein lan izan daitekelako, ez? Eta are gehiago, ez? Bizitza forma guztietan ere garatuko lirateke. Ajuago esaten diazu? Ja, a ber, hemen igual, aurrera eginekan, bale. Ja, izenan aurpegi hola jartzen, eta enekin zatik esaten nuen, bueno. Bale, hori da, orduan, bizitza forma guztietan ere, hau da, kontutan eduki behar dugu, animaliek ere, landareek ere, bakteriek ere, antolatzen dituztela beharrak elkar erlazioan eta elkar menpekotasunaren bitartez, bai? Ez dakit, niri burura etortzen zaizkit adibidez, jogurren anuntzioak, ez? Nun aurrekoan parra egiten genuen horrekin, ez? Baina, noski, jogurren anuntzio batean esaten dizute, bifidus batek zure flora intestinala zaintzen duela, ez? Aktibia kuidatu flora intestinal, eta orduan da, noski, jogurrek ere zaintzen dute, ez? Eta bakteriek ere. Eta hori, kontuz, ere pixkat borrometan esaten dut horrela, baina kontutan eduki, ez, definizio zabalau erabiltzen badego eta interesgarria izan daiteke zenbaitetara gauzetarako, hori ez, bizi forma guztietan ematen dela, ez? Edo asegureo etxeek ere, edo alarma etxe anuntzioetan ere entzungo dugu hori, ez? Hori, kofidis kuidatu familia eta gauza guztiek. Orduan, azpimarratzen badegu, eta hau da azaldu nahi nizuena, ez? Historikoki eraikitzen direla, ikusten duguna da, batetik feminizatuak, arrazializatuak eta subalternizatuak direla, bai? Bestetik ere, publiko-pribatu bereizketarekin eraiki eta antolatzen direla, bai? Eta zentzu horretan, eduki behar dugula oso argi, gaur egun ezagutzen ditugun zaintza lanak, eraikitzeko aldi berean izan zela, ez? Kapitalismoaren garapenarekin, emakumeak lan ordaindutik kanporatzeko politikekin, eta abar, ez? Eta gero, lan ez ordainduarekin lotzen dela, eta oso garrantzitsua familia eta maitasun erromantikoarekin. Bai? Hemen ondo? Bale. Familia eta maitasun erromantikoarekin, ez? Lotzen dela. Adibidez, erdiaroko testu inguruan, ez zegoen ezkontza amatasun eta familia maitasun erromantikoarekin lotua. Hau argi daukagu, ez? Esan nahi dut. Eta egia da, guretzako kriston transformazio implikatzen dula horrek. Orduan, zuzenean, familian egiten diren lan guztiak, bai, maitasun erakustaldi bezala eraiki dira, ez? Eta orokorrean emakumeak egiten ditugun lan guztiak, bai, kafea jartzea goxo eta gaieta batekin, ezakit, klinesa beharrezunean ematea, adiegotea, guzti hori maitasun erakustaldi modura eraiki da, bai? Eta hori guztiz lotua dago familia maitasun erromantiko horrekin lotzearekin, bai? Eta baita ere, ez, erregimen heterosexualarekin, Monik Bitikek, ez, esan zuen bezala, ez?
erregimen heterosexualak inplikatzen du gizon bakoitzak emazte bat, hau da, esklabu bat, neskame bat eukitzea, ezkontzen den momentuan, ez? Zaintza lanak egingo dituena, eta barrez, orduan, ezin dugu bereizi egituraketa hoietatik, ez? Horrek ze inplikatzen du? Ba, claro, definizio hori egiten badugu, zalantzari gabe, esan dezakegu, gizonek ez dutela zaintzen, ez? Gizontasuna zaintza antolaketa hortatik kanpo kokatzen dela, ba hori, jogurrak ez dutela zaintzen, eta barruze bat, baina zalantzari gabe, bai, zaintza erregimen horrek emakume zaintzaileak sortzen dituela, bai? Emakume zaintzaileak eraiki egiten dituela. Hortaz, uste dut ez dela estrategikoa, ez dela, eta hori eztabaidatu dezakegu, lotzea zaintza modu unibertsalean zentzu horretan esan nahi dut, bizitza forma guztiekin, adieraztea, inkluso ez, adierazten da gizakien esentziarekin lotua dagoela, eta bar, baizik eta ziurrenik erabiltzea zaintza lanak erregimen zehatz honetaz hitz egiteko, ez? Hitz egiten egia erregimen edo dispositibo patriarkal zehatz batetaz, ezta? Ze gizarte guztietan ez daude zaintza lanak bereizitako esparru bat bezala. Vale? Esan bezala, Ze kontutan eduki behar duguna da, zeregin guztiak, praktika guztiak, etxean, familian eta feminizatuta egiten direnean, bai, zaintza lan kontsideratzen dira, eta gero merkatuan egiten direnean maskulinizatuta, ez dira zaintza lan kontsideratzen, soldata daukate, prestigioa daukate, ez? Adibide tipikoena da, janaria etxean prestatzen denean, edo txef batzuek, ez? Restaurante batean, edo baskulinari zenterren egiten dutenean, ez? Ulertzen duzu, ez da? Zentzu horretan. Vale. Orduan, kontutan eduki behar dugu ere noski zaintza lanak eraikiak direla, bai? Materialki produzitu egiten direla, ez? Eta berriz ere, argi dago, diskurtso patriarkaletan esentzializatu egiten dira zaintza lanak, bai? Nahiko argi daukagu, ez? Feministok. Bueno, hormonekin lotzen da, erditu dezulako aurrarekin lotura berezi bat sortu dezula, hainbat eta hainbat diskurtso, zentzu horretan. Baina, baita ere, eta hemen ekartzen dizuet, bueno, Mariluz Estebanen ikerketaren zati bat, baita ere, hainbatetan esplizituki zuzenean esan gabe ere zaintza lanak emakumeon lanak direla eta emakumeon gauza dela, bai? Lotzen dira hain zuzen ere alderdi feminizatuekin. Bai, eta identifikazio bat ematen da, eta hortaz, berak esaten duen bezala, ez? Zaintza egokiena kontsideratzen dira afektu eta maitasunaren bitartez egiten direnak, hau da, familian egiten direnak, eta noski, emakumeak eranez afektibitatearekin, maitasunarekin, ez? Eta horren bitartez eraikitzen gehan izakiak, ba, zuzenean lotura bat gertatzen da, ez? Orduan, ez da beharrezkoa esatea esplizituki emakumeak sukaldera, emakumeak zaintzera, ez? Eta hori oso argi identifikatzen dugu, diskurtso patriarkal bezala, baina zeharka egiten denez, esentzializazio hori, lotura hori, agian askotan zailagoa da gainera identifikatzen, ez? Eta, bueno, zentzu horretan ere, Mariluz Estebanek esaten du ere, ez? Bueno, diskurtso feministetan eta teoria feministetan nagusitu dela azken hamarkadetan zaintzaren dimentsio afektiboa nabarmentzeko joera, bai? Eta puzteko joera, eta horrek, feminizazio horrekin ere bat egiten duela, ez? Edo, esaten du berak ere, begirada feministaren sentimentalizazioarekin, bai? Hau da, ez? Esan bezala. Zaintza lanen dimentsio emozional eta erlazionalak azpimarratzen baditugu, ez? Azpimarratzen badugu ere zaintzaren balio sozial eta politikoa, claro, ari gara aldi berean erdigunean jarri nahi ditugu zaintzak, baina, uste dut ez, kontu zibili behar degula, bat egiten degulako ere bestela joera horrekin, hau da, feminismoa lotzearekin, zaintzaren balioekin, eta orduan feminizazio horrekin bat egitea, ez? Ez dakit, gero agian eztabaidatu dezakegu nola ikusten dezuen, baina, bueno, uste dut hori badela arriskuetako bat, ez? Bereziki, bueno, momentu honetan, ez? Erdigunean kokatu dela Nagorek esaten duen bezala, hainbat ikuspegietatik gainera, ez? Hitz egiten da zaintza lanetaz. Ez bakarrik, eragile feministetatik, noski, ez? Orduan, bueno, bat egiten dula feminizazio horrekin, ez? Vale? Bueno, bestetik, nik ere azpimarratu nahi nuen, uste dela garrantzitsuena ez dela inbeste, sartzea edo, ez? Definitzean zer diren zaintza lanak, bai? Esan bezala, uste
uste detelako ez dirala existitzen, baina identitate guztiak bezala, heterosexualitatea ez da existitzen erregimen heterosexualitatetik kanpo, bai, ezagutzen dugu modura, identitate heterosexuala, bai. Zaintza lanak ez dira existitzen erregimen zehatz horietatik kanpo, esan nahi horiekin, bai, lotu dugun egituraketa horrekin, ez? Orduan, guretzat nire ustez, galdera politiko garrantzitsuena da, galdetzean nola gaur egun ekoizten diren, antolatzen diren zaintza lan horiek, eta nola transformatu ditzakegun, ez? Beste modu batera antolatzeko, ez? Bale, orain azalduko dizuet, pasa aurretik ja proposamenetara, ulertu ez du, ez? Gutxi gora bera esan nahi nuena, edo, bale. Pixka bat azaltzera gauza bat, ala, agian hasieran agian ez dago horren entzuna, baina uste detena garrantzitsua dela, bale? Azpimarratu behar degula, zaintza lanak produkzio erlazio patriarkal, kapitalista eta kolonialisten bitartez ekoizten direla, bale? Antolatzen direla. Zer esan nahi du horrek? Bale. Batetik, bueno, Christine Delphi, feminista materialistetako batek, ez, esan zuen, bale, etxeko lanak ez ditugula zereginen bitartez definitu behar. Berriz ere, gertatzen baizik eta produkzio erlazioen bitartez, bale, ulertzeko. Emakumeek, amek, emazteek, familian adibidez, bai? Egiten dituzten zeregin guzti horiek, esan bezala, antolatzen direnean, merkatuan eta modu maskulinizatuan, ez dira etxeko lan kontsideratzen, beste esanahi bat hartzen dute, eta guztiz beste balio bat hartzen dute, klaro, ekonomikoa eta prestigioari lotutakoa, bai? Eta ez bakarrik familia eta merkatuan, orokorrean ere, esan nahi dut, emakumeek eta gizonek egiten dituztenean, bale? Zergatik, ze ulertu behar dugu, ez? Produkzio erlazio subalterno horiek ere aurkitzen dira etxeko lan ordainduan adibidez, ez? Edo zaintza lan ordainduetan, ez? Eta, igual, adibide bat jartzeagatik ere, ez? Leno jartzen dizuen sukaldearena, bai, dela adibide tipikoa, ez? Beste adibide bat etortzen zait dela. Orokorrean, guztioi etortzen zaigu lehen hezkuntzako edo aurre hezkuntzako irakasle bat haurrak zaintzen ari dela, bai? Eta, bueno, ez da bat izan daiteke zaintza lana den edo ez, baina bai etortzen zaigu, baina aldiz, futbol entrenatzaile matxirulo bat, adin berdineko umeekin badago ere, gauzak egiten, ez zaigu etortzen zaintza lana egiten ari denik, ez? Eta gainera, eske, klaro, beste subjektibidade baten moduan erlazionatzen da, beste prestigio bat ere izaten du, hombre, oso ume txikia badira ezain beste, baina esan nahi dut futbolak berak, ez? Eta bar, ez? Orduan, ikusten dugu etengabean, muina bentsat, lotua dagoela produkzio erlazio horiekin. Bai? Eta pixka batzan ustez kostatzen zaigu, ze oso barneratua dakagu, etxeko eta zaintza lana direla gauza bat, ez? Bai direla bere horretan. Kontua da, daudela lotuak, feminizazio horrekin, ez? Familian antolatzearekin, maitasunarekin eta afektibitatearekin lotzearekin, ez? Hau da, feminitatearekin. Vale? Orduan, pixka bat labur azaltzeko ere, teorikoagoa da hau, baina uste baliagarria dela, bale? Nahiko labur azalduko dut. Ulertzeko, autore hauek, Delphi, Guillaumin, gero aipu bat irakurriko dizuet ere Guillauminena, ba, bueno, interesa ez gomendatzen dizkizuet irakurtzea, esaten dutena da, batetik daudela produkzio erlazio kapitalistak, maskulinizatuak, bai? Nun, noski botere erlazio bat dagoen, enpresariaren, burgesiaren eta gizon, esango genuke txuri langilearen artean, bai? Baina produkzio erlazio horiek, oinarrian daukatena da lan ordaindua, lan zehatzak egiten dituztela, osea argi zehazten da normalean zer egin behar duten, eta ordutegia daukatela, bai? Eta horrekin lotua ez neurria, bai? Hau da, dirua, tal. Produkzio erlazio patriarkaletan aldiz, emakumeei, ez, ezartzen zaizkigune produkzio erlazioetan, eta kontuan eduki behar dena da gure gorputz osoa hartzen dutela, hori da klabea, bai? Hain zuzen ere ez dagoelako neurririk, bai? Etengabean, espero delako, emakumeek besteak zaintzea, bai? Besteen beharrak lehenestea. Ordutegiri gabe, mugari gabe, eta baliori gabe lan horiek egitea, bai? Baliori gabe, hau da, gehienetan doainik, zaintza lanen ez, gehiengoa lan ez ordaindua delako, edo ordaindua denean beti soldata bajuagoarekin, eskubide gutxiagorekin, eta bar, ez? Eta prestigio hori gabe, baita ere, ez? Ez dira, prestigioa ez da lotzen, ez? Zaintza lanekin eta lan feminizatuekin
orokorrean, ez? Irakurriko dizuet Delfiren aipu bat, barkatu Guillauminena, eta uste dut ere hobeto ulertzen dela, ez? Siempre y en todas partes, en las circunstancias más familiares como en las más públicas, se espera que las mujeres hagan la limpieza y decoren el lugar, vigilen y den de comer a los niños, barran o sirvan el té, frieguen los platos o descuelguen el teléfono, cosan el botón o escuchen las preocupaciones metafísicas y profesionales de los hombres. El hecho de que no haya término al trabajo, ni medida de tiempo, ni noción de violación sexual, esto es de primera importancia, muestra que esta cesión es realizada en bloque y sin límites, y que, por consecuencia, lo que es cedido no es la fuerza de trabajo, sino efectivamente la unidad material que forma el individuo mismo. Ulertzen da, edo irakurri dezaket berriz, baina ulertzen da, ez? Vale. Hori, hain zuzen hor ikusten da, aipatzen ditula hainbat eta hainbat zeregin, klabea ez delako zeregina bera. Entzuten da ondo, igual, mikrorik gabe. Jarriko eta, bai. Hori da, hainbat eta hainbat zeregin, bai, klabea ez delako zeregin zehatza, eta gainera historikoki ere aldatu egiten dira zeregin horiek. Bai, ez dakit. 18. mendean edo 19. mendeko baserrietan bereziki, baina ez bakarrik hirietan ere, etxeko lanaren parte zen, egurra moztea eta sua egitea, gaur egun orokorrean ez, adinduren zaintzak hartu duen dimentsioa adibidez ere berria da, gure testuinguruan, eta abar luze bat, ez? Aurren zaintza ludikoak adibidez ere orain dela, ez? Mende bat ez zuen gaur egun duen lekua inola ere, eta abar luze bat, ez? Zeregin horiek transformatu egiten dira, bai? Baina, etengabean besteen beharrak asetzera, ez? Egoteko produkzio erlazio hori ez da aldatzen, ezta? Orduan, bueno, esateko ere, produkzio erlazio horiek bereziki familian kokatzen dira, baina ez bakarrik, komentatzen dizuena, eta lan ordainduan ere garatzen dira, ez? Adibide esanguratsuena da adibidez etxeko langileen, bereziki interna deitzen zaien, ez? Etxeko langileen egoera adibidez, ez? Nun hor ere ez dauden ordutegiak, hainbatetan, edo ez dira respetatzen, ez dituzte langile guztien, ez? Ditugun ordutegiak, eta abar luzea. Ez da lana kontsideratzen gaua pasatzea eta adi egotea, ez? Gaua zerbaitegatik pasa behar dezulakoan, eta bar, ez? Eta, bueno, esan dezakegu, produkzio erlazio kapitalistak kontratuaren bitartez egikaritzen dira, ez? Edo kudeatzen dira, eta patriarkalak ezkontzaren bitartez kudeatzen dira, baina gainditzen dituzte kontratu hauek, ez? Hor interesgarria da, ere kontutan eukitzea, gero komentatuko dut ere, baina autore hauek 60-70 hamarkadan idatzi zituzten lan hauek, eta ezkontzari garrantzia gehiago ematen diote adibidez gaur egun eukiko lukena baino, eta ez da kasualitatea, ez? Hain zuzen ere ezkontzak duen garrantzia gutxitu delako, baina azpimarratzen dute ezkontzatik haratago doala, ez? Hortaz, baliogarria zaizkigu, baina aldaketa batzuk edo eguneraketa batzuk eginda baita ere, ezta? Eta orduan esaten dizuena, zereginak aldatzen dira, baina produkzio erlazioak ez, eta esan dakoa, ez? Produkzio erlazioek eragiten dute lan feministatuek baliorik ez izatea, bai, eta ez alderantziz. Hain zuzen ere berriz ere, diskurtso patriarkaletan, eta uste dut zenbaitetan, kolatzen zaizkigula ere diskurtso feministetan, azpimarratzen da, ez? Zaintza lanak nola maitasunarekin lotuak dauden adibidez, eta binkulo afektiboekin ezin dira banatu, ez hain erresa banatzen, eta barrez. Orduan, uste dut lotua dagoela produkzio erlazio horiekin ezin banatu izatea, bai? Gero, noski, behar guztiak bezala, ikusi behar da kasuan kasu nola antolatu daitezken, ez? Baina, zalantzari gabe, banatu daitezke lan guztiak bezala, bai? Eta hori, ez? Orduan zentzu horretan, ez? Argi uki behar dugula, emakumeek egiten ditugulako direla ez ordainduak, hau da baliori gabeak. Eta lan ez ordaindu eta subalternizatu egiten dugulako garela emakumeak, bai? Hau da, honek ere implikatzen du noski, gizon emakume diferentziaren azalpen biologizista guztiak alde batera uztea, eta ulertzea emakume egiten gaituen hori, ez? Eta, Simone de Beauvoirrek esaten zuen bezala, ez? Emakumeak egiten garela, nola egiten gara, produkzio erlazio hauen bitartez, ez? Eta hau da, feminismo materialistatik eta transfeminismo materialistatik azpimarratzen duguna, ez? Eta muinean dagoen ezaugarrietako bat, ez? Hortaz, zentzu horretan, ez? Azalpen esentzialista guztiak alde batera utzi behar ditugula, ez? Zalantzari gabe. Orduan, aipatzeko, ez? Azken hamarkadetako transformazio batzuk eta ikusteko ere gaur egun ze ezaugarri zehatz
dituen gure testuinguruan zaintzaren erregimen patriarkalak, ez? Bueno, esaten dizuena, ezkontzaren garrantzia gutxitu da, emakumeok eskubide eta askatasun liberal gehiago ditugu, ez? Lan ordainduan gehiago gabiltza, eta bar, gizonen parte hartzea zerbait handitu da, egia da zerotik zerbaitera, tartea zegoela ere, pasatzen ginean, ez, modernitateko eredua delako, esaten dana, ez, guztiz exentoa dagoena, maskulinitatearekin lotzen zen inolako etxeko lanik eta zaintza lanik ez egitea, ez, eta hor transformazio bat gertatu da. Baina, zaintzaren feminizazioaren muina eta subalternizazio hori aipatzen dizuen guztia ez da transformatu, ez da? Eta horrekin lotuta, ez, piskat komentatzen dizuena, emakumetasunarekin, feminitatearekin, ez, lotzen jarraitzen da, ez? Emakumeok ez zaintzea erabakitzen badegu, bereziki familian epaia handiagoa jasotzen dugu, normalean gizonek baino, guregandik espero delako eta gizonengatik salbuespenezkoa delako, ez? Eta bar, askotan inkluso gizonek balorazio gehiago jasotzen dute. Hori lotua dago, ez? Violentzia simbolikoarekin, ez? Zuzenean. Hainbat adibidez ezagutzen ditugu, ez? Nun agian ama dagoen egunero aurra eskolara eramaten, jakiak prestatzen eta bar, eta aitak eraman duelako parkera eta larun batean futbol partidura jundalako, ze aita ona den antxon, ez? Eta, askotan, inkluso berdina eginda ere, asko ze balorazio gehiago egiten zaio gizonari, ez delako espero eta ez delako horren ohikoa, ez da? Eta orduan, beste datu batzuk eta barrez, merkantilizazioa eta zerbitzuen privatizazioa handitu da. Batetik, eskakizunak ere eta beharrak handitu dira, adindunen zaintzaren adibide bat esanguratsua da. Amatasun intentsiboaz ere hitz egin behar dugu, nun eredu horrek esaten duena da, gaur egun naiz eta aur gutxiago ukitzen diren, aur bakoitzari askozaz ere denbora gehiago eskaintzen zaion, Orduan, gutxiago ukitzak ez du implikatzen amatasunaren pisu hori gutxitzea, Eta hori, lotua dago hainbat transformazioekin eta hainbat eskakizun ere, ez, exigentzia handitzearekin, ez? Eta, bestetik, garrantzitsua, datuek, orokorrean orain aipatzen ari naizena aztertu genuen Euskal Demokrazia Patriarkala talde ikerketan, da denbora aurrekontuen inkesta, aztertzen da lan ez ordainduan orokorrean eta gure bizitzan nola banatzen ditugun gure jarduerak. Ikusten dena da, gizonen parte hartzea azken 20 urteetan handitu egin dela, baina, hau oso interesgarria da, bereizi zituzten zaintza motak, analisi hori egiteakoan. Hau uste ere oso erabilgarria dela. Eta horrantz ematen zuten, gizonen parte hartzea bereziki, nabari handitu zela zaintza ludikoan, bereziki aurren zaintza ludikoan. Uste dut hau oso interesgarria eta esanaikorra dela. Eta bestetik ere, kontsideratzen diren lan ez errutinazkoak, Hau da, egunero eskolara eramatean edo egunero jakiak prestatu ordez, noiz behinka, esan bezala, parkera joatea, edo noiz behinka zure amari telebista konpontzea, edo, Orduan hor ikusten duguna da, parte hartzea handitu den arren, gizonen kasuan, batetik, lan banaketa sexuala mantentzen dela, eta botere erlazioa ere, noski. Askoz ere, xamurragoa delako, asteburutan zinera jutea, edo zaintza ludikoak egitea, egunerokotasunean konpromiso hori eukitzea baino, Eta orokorrean ze esan, ere xamurragoa izaten da aurren zaintza, ez? Adindunen zenbait zaintza baino, depende, baina, Eta hor ikusten da ere, gizonek orokorrean ez dutela hortaz presio bera hartzeko zaintzalan guztiak. Badaukatela aukeratzeko leku bat, aukeratzen ari direlako, ikusten ari garenez, gatazka sozial handiri gabe, hau da. Gatazka daude, baina badago ere balorazio handia, ze asko azpimarratzen da, azken hamarkadetan nola hobetu dan egoera, ez? Orduan, hortxe, ez da? Eta, baita ere, zalantzari gabe, ez? Adibidez, datu hau oso ezaguna da, ez? Baina familiakoak eta aurrak senideak orokorrean zaintzeko eszedentzien 80% helduetan eta 80% aurretan emakumeek hartzen dituzte. Gaur egun, ez? Datu honek erakusten du zalantzari gabe ere botere erlazio hori eta ezberdintasun hori, ez? Eta, kontutan eukitzea gaur egun garatzen ari diren murrizketa guzti hauek,
ez, oso ondo ezagutzen dituzuenak esteilasetik eta bar, zerbitzu guztietan, familiarismoa handitzen dute, hau da, emakumeen lanez ordaindua handitzen dute. Bai? Jangela privatizatzen bada, edo itxi egiten bada, horrek handituko du, familiako emakumeek egin beharreko jakiak adibidez, eta abar, ezta? Hortaz, bueno, komentatzen nuenarekin lotuta. Pasako naiz orain, azaltzera zaintza lanen antolaketa patriarkala hau iraultzeko zenbait proposamena aipatuko ditut. Bai, asko seguro ezagutuko dituzuela, bueno, gero talde txikietan pixka lantzen dugunean ere, hitz egin ahalko dugu bereziki proposamenen inguruan, bai. Zalantzari gabe, despatriarkalizatzeak implikatzen du, desfeminizatzeak, desromantizatzeak zaintza lanak, hor ere, bueno, eztabaida eduki dezakegu nahi balin badezu ez, baina, bueno, uste dut oso argi, nire ustez oso nabarmena dela, aipatutako, ez, argudioiekin lotuta, ez, desprivatizatzea, desfamiliarizatzea, ez, eta oso argi edukitzea produkzio erlazioiek irauli behar ditugula. Bai? Zalantzari gabe, gure helburua da aldi berean produkzio erlazioiek iraultzea, bai? Zaintza lanen erregimen feminista bat eraikitzea, eta aldi berean noski guztion beharrak asetuak egotea. Bai? Hortaz, honekin definizioarekin lotuta, bai? Uste dut garrantzitsua dela batetik zaintza lanak hori, produkzio erlazioen bitartez definitzea, eta gaur egungo erregimen patriarkalarekin guztiz lotuta, ez? Osa, hor esan nahitzen direlako eta eraikitzen direlako definitzea, baina egia da, ez, eta esaten nuena, ez? Eguneroko beharrak asetzeko definizio horrekin, karo, gero gehitu dezakegu noski patriarkala direla eta bar, baina uste dut zuzenean, sandakoa, eguneroko beharrak asetzeko jarduerak dira jakiak ekoiztea, dira jakia garraio bidez mugitzea, eta bar, hau da, maskulinizatutako lan asko ere dira beharrezkoak eguneroko bizitza, ez, sostengatzeko. Orduan, diferentzia hori egin da, uste dut bestetik ere beharrezkoa degula, zaintza sistema publiko eta feminista bat eraikitzeko, definitzea ze zaintza lan izango diren ziurtatu, uste duguna ziurtatu behar direnak. Bai? Egitura publikoen bitartez, eta zeintzu diren ere banatu behar ditugunak. Bai? Horrek niretzat implikatzen du, ez horren beste definizio zabal edo definizio murritzaren artean aukeratzea, baizik eta zalantzari gabe definizio zehatzak egin beharko ditugula. Ez? Ezberdinak eta behar ezberdinekin lotuak, ez? Eta hor asko dago pentsatzeko zalantzari gabe, ez? Baina hori da pixka bat azpimarratu nahi nuena, uste detelako, bai, ez dakit, Amaia Perez Orozkok ere azken hitzaldi batean entzuten nion, bera dala adibidez definizio zabal hori, ez, teorizatu eta erabili duenetako bat, bai ikusten zuela gatazka bat, ez, nun feminismotik ari garen definizio zabal hori erabiltzen, baina gero politika publikoetan erabiltzen ari da oso murritza, bai, eta orduan hor badagoela zerbait distantzia bat, ez, pentsatu behar dena, ez, eta nik uste dut, uste dut hori, ez, asko dagoela horre eztabaidatzeko eta pentsatzeko, baina klabetako bat dela zabal edo murritz baino zehaztasunarena, ez? Ze zalantzari gabe, adibidez, testuinguru batzutan, bakardade ez hautatuari erantzuteko politika publikoak pentsatzea oso garrantzitsua iruditzen zait. Bai, edo zakit gatazka eta zaintza psikologikoarekin lotutakoak ere, eta bai, osa ez dala niretzako, horren beste murriztea eta bakarrik, ezagit, ez, kasi bizirauteko beharrak asetzea, baina bai pixkat zehaztea, ez, eta ikustea nola antolatu daiteken hori. Eta, esandakoa, produkzio erlaziona oso garrantzitsua, etortzen zait adibide bat ere, espero ez luzatzea asko, jazta, adibide bat dala, etxez-etxeko harretan lana egiten zuen emakume batek, baina ez lanean zuzenean baizik eta antolaketan, esaten zuen, bera gatazka eukitzen ari zela, zenbait gizarte langilek, justifikatzen zutelako etxez-etxeko harretako, badakizu ez, daukatela ordutegia aldakorra etengabean, oso privatizatu eta prekarizatua, esaten zuetela, baina hori da zainduaren beharrak erdigunean jartzea, ez? El cuidado centrado en la persona, eta hauek, ez? Berak, evidentemente, hori problematizatzen ari zen, ez? Baina, ikusteko nola, zalantzari gabe, biak jun behar diren batera, ez? Guztion beharrak asetzea eta produkzio erlazio subalternizatu horiek transformatzea. Bestela batak bestea gabe ez du balio, ez? Eta hor,
sartuko direlako diskurtso horiek merkeagoa delako, noski. Zaintzalanaren gehiengoa izatea, ez? Doakoa, emakumeok egitea eta ultraprekarizzatua egotea, ez? Bale, pixka bat laburra aipatuko ditut, proposamenen artean, ez? Batetik, zaintza sistema publiko eta feminista eraikitzea, ez? Mugimendu feministaren aldarrikapenetako bat da, zalantzari gabe. Gehitu diot feminista hor jartzea, bereziki, zalantzari gabe ere, sistema publiko hori enplegu publikoa zabaltzeaz gain, ez? Eta privatizatutakoa publifikatzeaz gain, berpentsatu egin behar direlako egitura horiek eta transformatu ikuspegi feminista batetik, ez? Eta orduan, esan bezala, ez? Zaintza edo laguntza mota ezberdinetara eta askotarikora bideratuak izan daitezkeela, bai? Baina askotan zehaztu behar ditugu zaintza motak, uste dut, ez? Ikusteko nola antolatzen diren, ez? Berdina, menpekotasun edo laguntza maila eta mota anitzetara bideratuak ere, bai? Gaur egun, adibidez, erresidentzia publikoetan sekulako itxaron zerrenda dago, gainera, erresidentzia publikora sartu alizateko menpekotasun maila altuena auki behar duzu, ez? 3 motatan bere izen da, eta da, altuena, dalako pixkat ja, insosteniblea denean, familian egotea eta bar, orduan sartzeko, ez? Pixka logika hori. Eta ez dira bizigarriak, besteak beste ordutegiak dauzkate oso zurruna komunera juteko, eta bar, ez? Hemen jarri ditut adibide batzuk, agian gero begiratu ditzakezu hobeto, baina, esatea, proposamen bezala, ez? Bizikidetza egoitzak, publikoak, bizigarriak eta lan baldintza duinekin, bai? Hau da, erresidentzia logika hori igual apurtuz, nundan oso ospitalearekin lotzen dela, ez? Eta oso, hori, ja azken hiltzera zoazten leku bat bezala. Adibidez, Mogollon eta Fernandezek egin dute ikerketa bat, PDF-an dago, interesa badezue, arkitekturas para el cuidado, eta aztertzen dituzte etxekidetza kolaboratiboak, ez? Eta bestetik ere jarri dizuet, adibidez, Usurbilen eraiki berri den, eraiki berri edo denbora gutxi damakien esperientzia bat ere. Arazoa zein da, oso interesgarriak dira, baina gehienak dira edo pribatuak edo itunpekoak, ez? Orduan, hor borroka potente bat dago, ez? Esperientzia horiek publifikatzeko. Baita ere hori, ez? Etxez-etxeko arreta ere publifikatzea, labur esango de, baina sekulako lan baldintza prekarioak dituzte, eta ere zabaltzea bai profilak eta bai zerbitzuak. Eta berpentsatzea, bale? Bale, bestetik ere, hau, ez dakite, segia da Euskal Demokrazia Patriarkala ikerketarekin proposatzen dugun aukeretako bat da, egian ezagutzen duzue, nahiko laburra azalduko dut, izango litzateke antolatzea zaintza lanak derrigorrezkoak eta txandakatuak. Bale? Bale, hau, badakitala oso utopikoa gaur egun, gaude oso urrun, ez zekaro lotzen dugu lan guztien desmerkantilizazioarekin, lan guztien publifikazioarekin, eta bar, ez? Bastante zaila dakago oraintxe bertan badakigu, baina uste dut garrantzitsua dela hausteko ere zaintzalanen ulerkera hori, ez? Ulertzen direla voluntarioak. Bai, esaten genuen maitasunarekin eta familiarekin lotuak eta baita ere voluntarioak. Falazia bada, noski, emakumeengan, ez? Eraikitzen bada eta presio, ez? Eta zigorra balin badago ez zaintzeagatik eta bar, ez? Aukera hori guztiz falazia bat da, ez? Orduan, uste dut, utopiak pentsatu behar direla, baina uste dut aldi berean ere logika hau da, derrigorrezkoa eta txandakatua izatea, ere aplikatu daitekela gaur egun agian egiten ari garen beste politika batzuetara edo. Zaila izango da ere, ez? Baina, ziurrenik tipikoenak dira familian, lagun artean, militantzian, ez? Aplikatzea. Suposat, ez? Badakit sindikatuan ere badituzuela hausnarketak adibidez, ez? Horren inguruan, ez? Ez litzateke hainbeste zaintza lan intentsibo eta labideratua adibidez sindikatuan, baina bai, ez? Nor doa negoziaketetara eta nor dago, ez dakit, eguneroko beharrak asetzen, ez? Lan banaketa sexual hori iraultzeko, beharrezkoa da askotan, barkatu derrigorrezkoa eta txandakatua izatea, ez? Guztiontzat, lan mota ez etengabean aldatzen, noski, baina, lan mota ezberdinetan egotea, ez? Eta ez izatea horren beste voluntarioa, ze bestela da, beti,
eztabaida bada, baina begiratzen da leku horretan, ezta? Bueno, gero, zalantzari gabe behar ditugu zeharkako politika, bueno, feminista eta antiarrazistak, esan nahi dut atzerritartasun legea bertan bera uztea, etxeko lanaren lege berezia ere bertan bera uztea, alternatiba errealak etxeko langileentzat eta barrez. Eta, bale, hemen ere labur, gero, bueno, talde txikietan proposatuko izuten galderetako bat da, ea zuek nola aplikatuko zen dituzketen orokorrean zaintza lanak iraultzeko proposamenak eskolan, edo zer egiten ari zareten ere, ez? Pixka bat hori partekatzea. Eta orduan, bueno, jarri ditut batzuk badakit oso zailak direla, eta zuek ezagutzen duzu inor baino beto eskola, eta agian ziurrenik horrek inplikatzen dituen zailtasun guztiak, ez? Baina batetik, adibidez, ez, zaintza derrigorrezko eta txandakatu hori aur, bueno, helduenekin edo adindunen egoitzetara joatea zaintza ludiko bat prestatzera, ez? Adibidez adindunekin, aur helduenak, gazteenak, bueno, ez dakit, eskolara jun etorriak antolatzeko adibidez zaintzak egitea, eta bar, ez? Bueno, pentsatzea. Beti noski, ez izatea, horregatik jaten voluntarioa, bai, bestela, badakigu zer gertatuko den, guztiek egin beharko duten praktika bat izatea, ez? Adibidez, eta bueno, gero hemen ere jartzen nuen, gaur egun egiten dira, ez? Gizontasuna eta autodefentsa tailerrak, ez? Lantzeko eta bereizten dira, ez? Mutilak eta neskak, edo behintzat neskak eta trasmarika boioak eta mutilak, antzeko zerbait egitea zaintza lanak txertatuz, ez? Eta agian egiten ari da ere, ziur egiten ari da zenbait lanketa ere, baina bueno, sartzea erdigunean, ez? Bai mutilak, bueno, berpentsatzea, ez? Inplikatzen du maskulinitatetik zaintzak, inkrepatzea, baita ere, badaki gazteak direla, baina bueno, ez? Bueno, hor pixkat lantzea, eta neskekin ere lotzea oso eguneroko bizipenetik ere ze inplikatzen duen beraientzat, ez? Zaintzaile izateak, ez? Oso gaztetatik eraikitzen den, bueno, ez? Nortasun bat delako, bai? Dela besteen beharren adi egotea eta abar luze bat, ez? Eta, bueno, zaintzarekin lotutako, ez? Gaia ere, zeharka txertatzea eduki feministetan, hainbat modutara, ez? Uste dut hortik ere, bueno, egin daitezkela lanketak. Bale, bueno, eta hori, bukatzeko, ez? Zalantzari gabe, helburu nagusietako bat dela, ez? Edo helburu nagusia zaintza sistema publiko eta feminista eraikitzea. Eta esandakoa, horretarako berpentsatu behar degula zer den, ez? Nola zehazki antolatu behar diren behar horiek, produkzio erlazioak iraultzea erdigunean jarri behar degula, eta, bueno, publiko hori berpentsatu eta borrokatu egin beharko degula, zalantzari gabe. Nik uste batzuia erantzun diezula, eta gaina nola denbora zola ez gaude nola, ungo naiz igual batzuk egingo ditut ez denak, bai? Guretzat erdigunekoa dan bat, nik uste agerikoa dala, ez? Guke greba hau antolatu zen momentuan, zaintza publiko komunitarioaren kontzeptuarekin zailtasunak izan genituen, argi dago guk grebaren parte izan gehala, eta bertan ere parte hartu dugun intersindikaletan, gatazka hori plazaratu dugu, mahai gainean jarri dugu, eta gero, zorionez bai ikusi dugu greba guztian zehar publikotasuna jarri dela erdigunean. Argi dago, gure sindikatuak publikotasuna aldarrikatzen dula etengabe, ez? Guretzat hau gatazkatxoa da bereziki, ze kontzeptu horren egokitzapena hezkuntzan guztiz privatizatzailea izan da, gainea. Orduan, gure arazoa, zaintzari begiratzen digunen, edo beste eremu hori begiratzen digunen, da zaintza publiko komunitarioa ere privatizazioari atea irekitzeko tresna bat izan daiteke. Nei, asko gustatu zait, zure kontzeptua zaintza publiko feminista, ez da uste, horri utxea geniokela, korresponsabilitate horren inguruan hitz egiteko edo kolektiboaren inguruan hitz egiteko, ezakit, hau. Bai, zalantzari gabe hau da gai potoloetako bat, ez? Uste, mugimendu feministan oraindik eztabaida irekia dagoela, ez? Eta, bueno, gainera eta sindikatuak ere direla, eragileak, ez? Nun eztabaida ere irekia dagoela, ez? Bai, nik uste, nik zerbaitegatik ere jarri dut publiko eta feminista, ez? Hain zuzen ere ikusten ditutelako arrisku horiek, gaur egungo testu inguruan, ez? Esan nahi dut,
dakigun bezala, ez? Privatizazio neoliberalen testu inguru batean, guztiz estatalizatutako gizarte batean, ezberdina delako beste gizarte batzuetan uste dut komunitatearen aldarrikapen hori egitea, edo gurean, uste dut, eta gurean begiratuta, bai nahiko argi daukat, privatizazio horiei ateak irekitzen diela, eta hori ikusten dugu, EAJ oso eroso dago nozio horrekin, auzolan nozioarekin, eta bar, ez? Hori batetik, gainera, eskoletan, zalantzarik gabe ez, erabili da nozio hori privatizatzeko, eta privatizazioa mantentzeko, zaintzalanetan aurkitzen duguna da, eske, ia, euneko, ez dakit, 80-90 ja privatizatua dagoela. Familia, erakunde pribatua delako, eta dauden zerbitzu gutxiak gehienak ere, esan dakoa, uste zela erresidentzia euneko 70, eta bar, ez? Hortaz, iruditzen zait, bereziki estrategikoa dela testu inguru honetan, eta sektore batean guztiz privatizatua dagoena, publikoaren aldarrikapena jartzea erdigunean, ez? Eta ez erabiltzea egian nozio horiek erresten dutenak privatizazio hori. Bestetik, egia da, ertz asko dituen gaia dela, eta adibidez, hontaz hitz egiten genuenean, ez? Bereziki feminista migratzaileek eta bar, esaten zuten. Klaro, publikoari sarbidea ez daukau guztiok, eta egia da, ez zerbitzua jasotzeko, ez da enplegurako, ez? Beste paperak ez dauzkatenak, eta bar. Eta adibidez, testu inguru horretan, etxeko langileen kooperatibak izaten ari dira, herramienta garrantzitsu bat, beraiek antolatzeko, eta bar, ez? Orduan, noski ulertu behar dugula konplexutasun hori, eta zalantzari gabe ez da, askotan ez da, ez, bat edo beste zentzu horretan, baina erabili beharko dugunez kontzeptu bat, esan nahi dut, uste dut, erabiltza publiko eta feministak ez duela baztertzen kooperatiba horiek erabilgarriak izateari adibidez, edo pentsatzea beste estrategiak. Eta gero, geroz eta gehiago zabaldu enplegu publikoa, prozesu baten bitartez, geroz eta gehiago halko dute ere zenbait langilek eta sartu enplegu horretan, nahi badute, eta abar, ez? Hori batetik. Eta bestetik, oso argi uki behar degula ere, komunitatea ere dela emakumeon esplotazio esparru bat. Zalantzari gabe, familia den bezala. Familia da erakunde, erdiguneko erakundea, baina, bueno, eta gaur egun, ezakit, voluntariotzan adibidez ere ikusten da sekulako lanbanaketa sexuala, eta abar, orduan, horregatik niri aukeratzekotan hitz batzuk jakinda ezin ditugula denak jarri, ez? Abizen guztia jarri askotan lema baten edo zea baten, nabarmenduko nituzke publiko eta feminista pertsonalki, bai, arrazoi politiko hauengatik, komunitarioa baino gehiago. Bai. Eta igual jakuk zukuri etxeko lanak egiteko, zuk leheno aipatu duzu ez, kontzeptu zabala eta artxiagoa, ez, zaintzaren inguruan, eta guri azken fina sindikatua denean interesatzen zaiguna da, nola gauzatu, nola ekarri, ez, gure lizentzia baimenak eguneroko negoziak eta kolektibora, ez, badaude, gurasotasun intransferibleak, badaude aldarrikapen batzuk historikoak izan diana eta feminismoak mahai gainean jarri ditunak, eta gure pauso txiki horiek eman ditugu sindikatu barruan, saiatu gea gu genitun baimen horietan, pixka bat malgutzen, ez, zertan odola ditasuna edo dana delakoa. Baduzu ere monetan ekarpenik egiteko, gure aldarrikapenetan txertatu alizateko, bueno, gure negoziaketan eta mugimendu feministariz, ez daki la ondo nola ekarri hau. Bai, uste dala gai komplexua da, eta egia ez dala nik bereziki landu deten gaia, baina hori bat azpimarratuko nuke, ulertzen dutela, de primeras da, edo zabala edo ertxia, baina igual gehiago zehatza, esango nukela, ze bestela igual eramaten gaitu egia da ertxira, hori, ez, gaur egun antolatzen ari den logika hori nunden hemenpekotasun maila altuenetan eta oso oinarrizkoak ziurtatzea, ez? Eta, bueno, zaintzalan askotarikoak ziurtatu behar dira uste dut egitura publikoetatik, eztabaidatu behar da zeintzuk, baina zehaztasuna beharko da, ez? Hori batetik. Eta gero, niri adibidez burutatzen zaitena, ez dakit, uste dut eztabaidatu behar da, eta zalantzak ditut nik ere asko, baina esaterako zaintzalanen derrigorrezko eta txandakatu nozio hori nola sartu baimenetan ere. Bale? Karo, baimenak egia da normalean ere familiaren erdigune hori mantentzen dute, esan nahi dut, badakizuek egin dituzuela, ez? Aldaketa hauek sartzeko familiatik kanpokoak ere, baina etortzen zaiten adibide bat da, egindan bezala gurasotasunarekin, ez? Beharrezkoa eta intransferiblea izatea, esaterako, estedentzia edo murrizketa bat hartzen badu emakume batek, zaintzeko normalean direla aurrak edo helduak menpekotasun maila altuarekin,
familiako beste gizon batek, hau da, aidetasun lehenengo mailakoa daukanak, hartu behar izatea. Imaginatu, batek urte bete, besteak beste urte bete. Edo 6 hilabete eta 6 hilabete adibidez, ez? Hori etortzen da burura, badakit zaila dela eta konplexutasun asko dituela, ez? Baina nola jun, adibidez, barneratzen agian hori etortzen zai burura, ez? Logika hori. Karo, euki behar dira kontutan, genero arrakala, ez da berdina eszedentzia bat hartzea normalean aukeratzen da, ez? Soldata bajuena daukanak eta askotan emakumea da, eta beste politikekin ere lotua egon behar du. Baina, bueno, batzuetan ez da soldata arrazoi bakarra ere, logika patriarkal hori lehenesten da. Batzuetan lan baldintza antzekoekin eta orduan. Eta jakitun bereziki hau, claro, aplikatu daitekela sektore publikoan edo lan zehatz batzuetan, ez? Lan ultraprekarioetan, ez dira baimenak eskatzen, eta ez dagolako aukerarik erreala esan nahi dute. Baina, bueno, hori etortzen zai burura, ez? Pixkat nola sartu, hori, bai, zaila, ze honek implikatuko luke estatuko lege bat gainera, eta bueno, erresistentzia handiak ere. Ja. Egia da, bueno, asko dago pentsatzeko, hori zalantzea. Eta igual, galderak, ez? Artetxo bat daukegu, galderetarako, kafe hartu aurretik. Uy, muertos. Ez dago galderaik. Ainargi. Ez da ere galdera tontok. Hogeita hamarra dirala pribatuak. Nik esango nuke askoz gehiago dirala pribatuak. Baina itunpekoak hor sartzen dituzu, bai. Nik esango nuke Gipuzkoan publiko bakarra dagola, ez dakit Bizkaia eta Araban. Eske zarre goitza baten lan egin nun, osea, eske gelitu naiz. Eta PowerPoint hau pasako diguzu, ez da? Vale. Eske link bat dago oso interesgarri ikusi. Eskerrik asko. Grabatzen nahi gehaten, eider. Grabatzen nahi gehaten entzuteko, bale? Zer da feminismo materialista? Besteak nolakoa dira, edo... Esan da, implikatzen duena da, batetik, zapalkuntzen azalpen esentzialista bat ere ez, hau da, naturalista, biologizista, alde batera uztea guztiz. Hau da, ez pentsatzea, gizonak eta emakumeak ezberdintzen gaituen zerbait biologikoa badagoela. Hori batetik. Bestetik ere, esaten dena azalpen idealistak alde batera uztea. Hau da, ez pentsatzea balioek, ideiek, eragiten dutela eta azaltzen dutela zapalkuntza eta esplotazioa, baizik eta aldi berean ematen direnez, produkzio erlazio, botere erlazio materialista eta semiotiko, esan nahia duten, zentzu horretan, hoien bitartez garatzen direla. Hori da, gutxi gora bera labur esan da. Gero, nik hitz egin dituten feminista, eta azaldu dituten feminista materialistak dira deitzen den korrontea, zein bat korronte daude, feminismo materialista, neomaterialista, eta bar. Hori egia da beste txarla bat dela. Baina, laburz, ezagunenak, orain hitz egin ditutenak, diala Delphi, Bitir, Guillaumin, hauek dira feminismo materialista frantsesa, deitzen den korrontekoak. Eta horiek bereziki garatu zutena izan zen, gizon eta emakumeen arteko botere erlazioak, klase erlazio bezala ulertzea. Egin zutena izan zen bereziki marxismoaren, materialismo dialektikoaren lanabes teorikoak erabili zituzten,
Baina ez aztertzeko kapitalismoaren arte ematen diren botere erlazioak, baizik eta patriarkatuan ematen direnak. Horrek ze implikatzen du? Esan ditenarekin lotua, ideiak eta igual hobeto ulertzen da. Patriarkatua sistema egituratu material bat dela. Eta ez ordea, hainbatetan marxismotik ulertzen den bezala, oinarri materiala daukatela produkzio erlazio kapitalistek, eta aldiz patriarkatua dira, ez, alderdi kulturalak, ideiak, ulertzen duzu hortik, ez? Askotan egiten da, de hecho, entzuko zenuten borroka materialak eta borroka identitarioak bereizten denean, ezta? Hor, bir sortzen da logika hori. Eta hemen da, ez, hain zuzen ere esatea, ez, patriarkatua da sistema ekonomiko, politiko, sozial, material bat. Noski, esanaiekin, bere diskurtsoekin, semiotikarekin, dominazio sistema guztiak bezala. Eta orduan, bueno, hausturetako bat da hori, klase, esatea, emakumeak klase sozial bat garela. Ez gerala, gure emakumeak ez gerala alua dutenak, edo datu biologiko bat, ezaugarri biologiko bat dutenak. Baizik eta emakume egiten gaituena dela, gizonekin egiturazko botere erlazio hori eukitzea. Pentsatzea bezala, adibidez, langile klasea nola sortzen da, eta zer da ba. Hain zuzen ere dituen produkzio erlazio zehatzen bitartez. Soldata erlazioaren bitartez, ezartzen denez, erlazio horren bitartez. Eta horrekin lotuta ere, aldarrikatzen duguna feminismo materialistatik eta transfeminismo materialistatik ere, edo transfeminismotik orokorrean da, gure helburua ez dela gizon eta emakumeen arteko botere erlazioa bakarrik edo berdintasuna lortzea, baizik eta gizon emakumeak suntsitzea, esan nahi dut, desagertaraztea, ez? Dikotomia hori desagertaraztea. Eta horretarako beharrezkoa dela produkzio erlazio horiek besteak beste iraultzea. Ez, hor, gainera, esango genuke interesgarria zehazki esandakoa, materialismo feminista ezberdinak daude, baina nik bereziki azaldu ditutenak dira, hauek, produkzio erlazioen analisia egiten dutenak. Eta ez dira horren ezagunak, agian horren ezagunagoak egiten ari dira, baina, bueno, esan dezakegu lotzen dutela feminismo erradikala eta feminismo marxistaren zenbait ikuspegi teoriko, ez, edo lanabes teoriko. Horrelako zerbait. Bai, ez? Bueno. Bat ez, talde txikitan hitz egin duten zenbait gauza eztabaidatzeko, lotuagoak egongo dira, proposamenekin, eskolan agian nola ikusten duzuen aplikatu daitezkela, eta nagore bota duen galderarekin lotuta, eta pixkat hortik pentsatzea intentzioa. Hori da. Azterketa, Markatu nahi, argazki ateako dugu hor eskaileretan orain momentu batean, bale?